Egun on guztioi, gaur berrartzen dugu aktibitate parlamentarioa, 2026 urtea ekiteko, eta azkenengo asteetan hizketagai eta polemika izan da txertoen auzia edo txertoen inguruan Osakidetzan egon den krisia. Eta honi dagokionez, nik gaur bi gauza esan nahi dut. Batetik, uste dute krisi badaukagula asko artean, gaur da eguna oraindik ere ez dakiguna zenbat jente dagoen babesgabe, txerto kadukatuak hartu dituelako, zenbat persona diren horiek, eta zeintzu diren, kasu berriak agertzen dira egunero, prensan, eta beraz badaukagu egoera bat. Oraindik orain ez dakigu zenbat jende dagoen babesgabe eta txerto kadukatuak hartu dituena. Hori da batetik daukagun egoera, eta bestetik daukaguna da, gaurkoz oraindik ez dakigula zehazki Osakidetzan zerk huts egin duen arazo hau sortu duena. Eta hori, arazo bada, ze ezin dugu egoera konpondu, gaur-gaurkoz, horrelakorik gertatu ez dadin hurrengo asteetan. Beraz, badaukagu egoera bat eta krisi egoera bat. Eta hau ezin daiteke relativizatu, ze hau arazo larria da. Hau huts egite larria da, eta honek sortu du osasun publikoarekin zerikusia daukan arazo larri bat. Beraz, ezin daiteke relativizatu. Hori esateko daukagun lehenengo gauza. Bigarrena, hemen jende asko sentitu da babesgabe, edo jende asko sentitu ziurgabetasuna, edo ziurgabetasuna. Ze, gertatu da zerbait uste genuena ezin zitekeena gertatu. Eta da, iraungitako txertoak eman zaizkiela sektore zaugarritako personei. Hori ezin da gertatu, eta gertatu da, eta jendeak hori ikusi duenean, konprobatu du, hemen gertatzen diela gauza batzuk gertatu behar ez direnak inongo kasutan. Eta horre sortzen du ziurgabetasuna, sortzen du inseguritatea. Eta honek beraz, mahai gainean jartzen du errealitate bat, eta da Osakidetzaren gaur egungo egoera. Osakidetzan gauza batzuk bideratu dira, gauza batzuk konponbidean jarri dira, baina Osakidetzaren egoera jarraitzen du, egiturazkoak gutxi asko orain dela 2 urte zegoen leku berean. Eta beraz, osasun publikoa sendotzeko erronkak jarraitzen du izaten orain dela 2 urteko berdina. Hori da esateko daukaguna, beraz. Hemen, dedikatu behar gara, osasun sistema publikoa indartzera. Hori baita jendearen segurtasuna, gure bizitzetan behar dugun segurtasuna, bermatzeko oinarrizko kontuetako bat. Beraz, jar dezagun irakurketa honesto bat, zein den Osakidetzaren egoera, zein den Osakidetzaren funtzionamentuan dauzkagun arazo larria zeintzu diren, jar dezagun egoera hori mahai gainean, eta dedikatu daitezen guztiok ere osasun sistema publikoak indartzeko behar duen hori egitera.